interesgarria delako. Agustin eta ni lagunak gira aspaldian. Eta ari ginelarik margotzen nire tindatzen nire etxe berria, jantzidan bazuela aukera egiteko lehen diska. Eta ez nuen ulertzen zer eskatzen zidan, eta gero konturatu nintzen eskatzen zidara berarekin jotzea, eta esan nion baietz, eta hola pasa zen. Eta gero moni beste lagun batekin jotzen dut aspaldian bateria, lagunari eskatu, eta bera sartu zen, hori duela 3 urte, gutxi gora bera. Eta Julien Labat gitarrista ere laguntza aga. Gira denak adiskideak, taldean. Da izan, Agustinen proiektua da, guk gure beste proiektuak ginituen, baina egin dugu, erraiten zuen bezala, berak ekartzen ditu idei orokorrak. Bi disken historioa eta konzertuen historioa da talde historioa errango nuke. Benetazko talde bat gira eta ez dugu gauza da Agustinen kantak direla eta Agustinen hitzak orduan ez ginean beste izenik atxemaiten taldeari Agustin Alkat baino. Baina, nik errango nuke disko hori ere, disko horren beste aldea dela taldearen aldea. Musika mailan, bereziki, egin dugulako lan. Eta hitzak epeatzen zituzten, biztanda horiek dira garantzi handia dutenak, baina nire ustez ere egin dugun lana musikalki interesgarria da. Eta hala ere bueltak eman dizkiogu gure lanari. Eta aski kontent egin dugunarekin. Berak melodia eta letra eramin, eta zer taldean osatu edo... Bai. Hafet gure talde esperientzia ekarri diogu, eta berak bere, bakarti esperientzia. Bakarlari esperientzia ez bakarti. Eta ez da beti erretz, norbaitek ekartzea gitarra doinu bat eta melodia polit bat, eta batzutan horrekin nahiko. Horregaitik diskan badira kanta batzuk, direnak oso simpleak, gitarra eta botxa. Saiatu ginen lan zen eta ez ginuen lortu. Eta gero beste batzuk, ez bazuten indar bat, eta ez dakit gitarra elektrikoak eta basu bateriak indar hori gehitzen du eta onditzen. Zinez izan da, eta gainera, oso naturala, beti erraiten da oso naturala, naiz eta horrenak pasa eta gatazkan, baina hor benetan izan dela. Ez gira behin ere aserretu, behin ere samurtu, beti giro honean pasa da, hori ez da beti hola. Eta azkenean bikainaz. Estudioan ere